jarrera edo jokabide disruptiboak nola bizitzen dugu guk, irakasleok, jokabide hauek. Oso gaizki, haserre punto batekin, frustrazioa eta segurtasun faltarekin, batzutan errudun sentitzen gara, ematen du, ez dugula ondo kudeatzen, bai, eta mesfidantzarekin. Zer gertatzen ari da hemen, zer dago, zergatik gertatzen ari da, oso gaizki. Nik aurten, ikastetxe batean, hiru ikaslekin, izan dugu, problema izugarria handia. Eta sortu da klaustroan, problema izugarria handia, gai honekin. Hiru ikasle izan dira, eta problema handia sortu da klaustroaren gan. Eta interbentzio potente bat egin behar izan dugu ikuskaritzarekin batera, eta interbentzio potente bat. Ze klaustroa, hasi da oso gaizki sentitzen. Ematen zuen, que se ponien tela de juicio, beren profesionaltasun guztia, eta ziren jokabide disruptiboak, bai?